Ricardo Bueno Zabalo naiz eta Manufuture kongresua antolatu nun, teknologia industrialen eta fabrikazio teknologien ingurukoa. Gure aukera aurkeztu nuen eta bueno, bai ezagututa hemen Gipuzkoan, Euskal Herrian industria indartsua daukagula berritzailea, adostu genuen hemen egitea. Goiko postutan guk egiten duguna ikustea garrantzitsua da, eta etorri ziren Europako hainbat zentrotako jendea, enpresetako jendea, Europar Komisioko jendea. Eta bueno, gure indarra, guk industriakin daukagun konpromisoa ere ikusi zuten, eta bueno, garrantzitsua iritsi zait bai. Teknologia munduan, arlo zientifikoan egiten genuena, hori ezaguna zuten, aukera izan zuten hori aurrez aurre ikusteko gure laborategiak, gure enpresak, hemen daukagun industria lehiakorra, aurreratua eta zentro teknologikotan berretan egiten dugun lana. Gipuzkoa ezagutu zuten, Donostia ezagutzeko aukera izan zuten, eta denak liluratuta gelditu ziren eta oso pozik hemen ikusi zutenarekin bai ikuspegi profesionaletik eta bai turismo edo beste ikuspegi horretatik ere. Ilusio handia egin dit. Alde batetik, ikuspegi profesionaletik, niretzat esfortzua izan zen, baina bere azkenean bere emaitzak izan zituen, gure aldetik oso positiboak eta errekonozimendu hori ikuspegi profesionaletik garrantzitsua da niretzat eta inguru lantaldearentzat, hori lantalde baten fruitua izan da eta hori. Eta gero, ni bertakoa izan da, Grosekoa Donostiarra izan da, ikuspegi pertsonaletik ere asko ilusio handia egiten dit eta poza, azkenean poza.